Bastidako udal kiroldegia, 2017ko urriaren 28. Naikari Gabilondo eta Igor Elortza seiko motzean. Begiak itxi ditut, belarriak ireki, eta gizon normal bat ikusi dut. Gizon normal bat ikusi dut banketxeko zoruan lotan zeuden bi etxegaberen gainetik oinez pasatzen. Gizon zuria da, langilea, klase ertainekoa. Hain gaizki izendatutako bigarren munduko partaidea. Autodenominazioz, ezkertiarra eta progrea. Eskuak erosketa poltsaz beteta ditu, eta bizkarra konkortzen diote aurrerantz. Kontzientziak ez dio hainbeste pixatzen. Bera ikusita egun osoa jolasean pasatzea beste ardurarik ez genuen garaiak etorri zaizkit burura. Ume bakoitzak bere jolas gustukoena izaten du, eta huraxe zen nirea. Jendearen atzetik korrika ibili eta beraien itzalak zapaltzea. Begiak itxi ditut, belarriak ireki, eta gizon normal bat ikusi dut. Gizon normal bat ikusi dut banketxeko zoruan lotan zeuden bi etxegaberen gainetik oinez pasatzen. Eta berak bezalaxe, nik ere beste aldera begiratu dut.